Hamar segundu zera matzen. Patzum, patzero. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon hementxe gaituzue beste saio bat egiteko gogotsu. Goiz parteko eguzkiak bihotza goxatu digu eta lainoei aurre egiteko prest gaude, etortzukoak badira behintzat. Baina laino batzuk ilunegiak dira eta pixu handiegia dute. Eta gaur alabeharrez, Gernikara begira jarriko gara. Berak oroitzen digu, txuak pizturik dirauela. Berak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berak oroitzen digu, itxaroperik badela. Berak oroitzen digu, herria bizirik dela. Urte hurrenak ospatzea gustoko dugu. Bereziki borobilak direnean, baina gaurkoan nahiago genuke urterrenik aipatu behar ez izatea. 85 urte dira, Alemaniako Kondor eta Italiako abiazioen elegioek Gernika bombardatu zutenetik. 1937ko apirilaren 26an izan zen, eta astelenero bezala, merkatu eguna zen Gernikan. Erasoa arratsaldeko 4:20an hasi zen, eta 3 ordu eta 20 minutu iraun zuen. Kondor legioko bonbaketari arin batek hasi zuen, eta 6 bomba jaurti zituen. 3 hegazkin italiarrek jarraitu zioten. Handik 41 minutura, hainbat bombardak eta bolada gertatu ziren. Lehenengo hegazkina ekialdetik sartu zen adituen arabera ikusgarritasuna lortzeko, sirena hotsak entzun ziren orduan, jendea babeslekuetara iristeko. Baina aterpe horiek ez zuten askotarako balio izan. Ezin da asko egin 40 eta 46 tona jaurtitzen dizkizutenean. Andra Maria aterpean 400 eta edo 500 pertsona hil ziren. Aurten berriro sirena hots horiek entzun dituzte Gernikan, herritar eta erakundeek gogora ekarri nahi izan dute duela 85 urte gertaturikoa. Garai hartan, Gernikako alkate zen Jose de Labauria omendu dute gaur goizean. Eguerdian, berradiskidetzearen aldeko sarien banaketa ekitaldi egin dute eta bazkalostean hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Bertan izan da gure lankide Pelli Lekuona. Sirena hots honek oroitarazi du Gernika duela 85 urte bombardatu zutela. Jendetza batu da pasialekun, hil zirenak omendu, gogoetagin eta oroitarazteko. Gernika ezen izan poblazio zibilaren aurkako lehen bombardaketa, baina bai, hiri bat guztiz txikitu zuena. Eraikinen 185 suntsitu zen, 198 izan zituen kalteak. Poblazio zibilaren aurka jotzea zuen helburu bombardaketak,
baita 3 ordu eta erdi inguru iraun zituen bombardaketa baten ondorioak aztertzea. 250 kilogramoko bombak erabili ziren eta 3000 gradura iristen ziren su bombak. 46 tona lehergailu jaurti ziren Kondor Legioaren hegazkinetatik, Richthofenek antolaturiko erasoa, baina Francisco Francok agindua. 2000 hildakotik gora eragin zituen erasoak, baina biktimak denak izan ziren. Immaculada Bilbaok gordinki bizi zuen erasoa. Y todo era gritar, todo era metralletas. Bueno, venían aviones por todas las partes. De abajo, bajo. Da mutille care carrapala dice, sí, la ares al ataca. Nos decían al pasar, no tapar los oídos, meter un palo a la boca. Daban iban checo, bueno, como un conejito agachado allí. Pues claro, no me daba tiempo a mí ni de no podía hacer, o sea, allí desamparada, solita, como un conejito, ni tener a que agarrar, ni nada. ¿Sabes aquella impresión que era? Una niña de 9 años sin saber. ¿Qué era aquello? Es que no hay sentimientos para explicar. Pero aquello no os podéis imaginar, sin saber el por qué. ¿Qué es aquello? Ez jakitxie, eta lau orduantxe, 3 tardi izaten dabe, baina lehen antxinen lau esatezan. Luego los historiadores se dicen 3,5. Baina, ez da zigur pentseko. Zer sana, gora begitxu, bueno, dena zan zaratik da kanera, nire txako ezin zan, arioplanoek, avioiek, zerako zaratia eta tebien. Da ez bat, asko erabatera, Expliketan az. Bai, Neu, arantxe. Temporada guztizen. Una niña que iba a hacer, pues me tenía que sacar seguramente lo que estaba viviendo. Geroago ere egingo dugu bat pellilekunarekin. Zaila da horrelako gertakari baten eragina kuantitatiboki ondorioztatzea. Hark kontatu dugun bezalaxe erasoak hiria suntsitu zuen eta ikerlarien datuen arabera eraikinen 2% baizik etzen eraginik gabe geratu. Eta hildakoen kopuruari dagokionez, zaila da zenbaki zehatz bat eskaintzea. Jaurlaritzak egindako dokumentu baten arabera, 1654 lagun baino gehiago hil ziren. Baina adituek diote, horiek ospitalean hildakoak izan zirela. Ezin izan zituztela hondakinen azpian geratu ziren gorpuak aztertu. Bertan egondako lekukoen testigantzak baditugu, eta guztiek aipatzen dute gutxienez 1000 izan zirela hildakoak. Gerra Zibilak Euskal Herrian utzi zuen arrasto simboliko nagusia da, ezbairik gabe. Gernikako bombardaketa, gertaera lazgarriak hainbat adierazpide literario eta artistiko izan ditu, azkena Aitor Etxebarria konpositoreak sortutakoa. Ekainaren 30ean estreinatuko dute eta Euskalduna Jauregiko holtzan izango dira Bilbao Orkestra Sinfonikoa, Gernikako Gaudeamus abesbatza eta Evelyn Gleni 2 Grammy dituen perkusionista. Arena entzun bitartean asko izan dira Euskal Herrian Gerra Zibilari, Gernikari eta gehiagikiriari abestu diotenek. Baina ezagunena akaso Pablo Picassoren Gernika artelana izango da. 1937an margotu zuen, eta 3 metro terdi garai eta 7,8 metro zabalden oial baten gainean olio pinturaz margotu zuen. 1940ko hamarkadan Espainian Franco generalaren diktadura militarra ezarri zenez, Picassok margolana New Yorkeko arte modernoko museoak zaintzen uztea erabaki zuen, naiz eta Espainiara itzultzeko borondatea adierazi zuen berriz errepublika ezarri zenean. Hala ere, lana 1981 iritsi zen Espainiara. Lehenik, Cason del Buen Retiron jarri zuten, eta gero 1982an Madrilgo Reina Sofia Museoan. Egun bertan jarraitzen du, erakusketa iraunkorrean. Gaur eguna proposada berriro Gernika margolana Gernika herrira ekartzeko aldarria egiteko. Margolanak etxean egon beharko luke eta. Everything is Picasso blue. Live
without you. Everything is because of Artelan honek izandako arrakastaren ondoren, gertakari historikoak eta memoria historikoak dimentsio kulturala hartu zuen. everything's the same, but I don't have you. Gatazka maisuki margotu zuen Picassok aurretik berarentzat erreferente izan ziren artistek egin zuten bezala. Eugen Delakoak, adibidez. La Liberté Guidant le Peuple ospetsua margotu zuen Delacroix margolari frantziarrak. 1830ko uztailaren 28ko iraultza simbolizatzen du. Parisko herria Frantziako Carlos Amargarraren aurka altxatu zenean. Erregeak dekretuz ezabatu zen parlamentua, eta prentsa askatasuna murrizteko asmoa zuen. Istiluak areagotzen joan ziren eta frantziar hiritarren matxinada eragin zuten. Askatasuna emakume bat bailitzan irudikatzen du Delakoak herriaren gidari. Emakumeak esku batean fusil bat darama eta bularrak agerian ditu. Horrek garaiko gizarte aztoratu zuen. Mamá, mamá, mamá. Por tantas mamá. Todas las mamá. Gaurko egunez jaio zen Eugène Delacroix, margolan ospetsu horren sortzailea. 19. mendeko lehen herenean agertutako mugimendu erromantikoaren pintorerik emblematikoena izan zen. Delacroixak formazio klasiko alde batera utzi eta pintura berritzeko gaitasuna erakutsi zuen. Rigoberta Bandinik Delacroix aipatzen du entzuten ari garen abesti honetan eta ezin aproposa iruditu zaigu gaurko saioa hasteko. Bixi gaurko plana azalduko dizuegu. Maialen Ginea Ginakorekin hitz egingo dugu. Biko izeneko arropa marka bat du, euneko kotoi organikoz edo eta material birziklatuz eginikoa. Azken egunetan norbaitek kontu faltsu bat egin du bere izenean eta jarraitzaileei iruzur egiten saiatu da. Horixe kontatuko digu. No sé por qué dan tanto. Horrela iruzurretaz asko daki, horrelako iruzurretaz asko daki Unai Elordi Hidalgo, gaur gurera etorriko da eta Internet of Things edo gauzen interneta azalduko digu. Uste dut oraindik kontzeptuak hasten ditugula eta. Adi entzun beharko dugu orduan. Eta esan bezala Gernikara begira jarriko gara antxe dago pegileku ona gure lankidea eta berarekin hitz egiteko aukera izango dugu. Dakizuen bezalaxe gaur apirilak 26 ditu asteartea da eta hementxe garazuekin bigarren kafean. Ongi etorri guztioi. Zuekin Jaun Andreok, Julen Goikoetxea, Orbegozo. Arratsaldeon. Goiuri Ezeiz Arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 385 ditu. Arratsaldeak 4:13 minutu izango ditu segundu gutxitan, apirilak gaur 26 eta hemen 3 zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko prest geratu hemen naiz irratien bigarren kafean.
Duela gutxi entzun dugun sirena hori, duela minutu gutxi Gernikan entzundakoa da. Pegileku ona lankideak helarazi dugu entzun bezain pronto eta dagoeneko gurean dugu. Pegileku ona Gernikan da eta memoria historikoaren berreskuratze lanetan eta honen inguruko ikerketetan ere jaioa, aditua eta aritutakoa dugu eta gaur bigarren kafean izan nahi genuen. Pegileku ona, arratsaldeon lankide. Eixo, arratsaldeon Inigo. Ze giro Gernikan, ze bizi da 85. urte honetan, Pegi? Orain giroa apur bat apaldu da, jendea pixkanaka desegin da, baina jendetza ikusi dugu bereziki hemen Gernikan Iparragirren eskulturaren alboan, baina bertan batu diren guzti horiek sirena bat entzun baldin badute hori hemen 1927an eskola publiko 1927an eraikitako eskola publikoaren alboan jarritako sirenaren hotsa entzuteko bildu dira eta hain justu sirena hau Gernika batzordearena da eta sirena hori aktibatzen ibili direnak sartagu da Alargunen herri elkarteko kideak egon dira. Hementsen daukagu gurekin Sabini Bazeta eta Itziar Ruiz, bi elkarte hauetako kideak. Arratsaldeon. Apa, kaixo, arratsaldeon. Nola zaudete 4 minutuko geldialdi honen ostean? Bueno, 4 minutu ukigarriak esaten dira. Benetan sirena oso indartsua da eta soinu hori saltzen da gorputzaren barruraino. Eta bai, benetan ukigarria esaten da momentua. Zuitziar sartagudakoa zara, alakorik bizi izan duzu noizbait? Inoiz ez, egia da, hori Gernika eta Sartagudaren arteko harremanak oso estuak dira, azkenean historia dela eta oso historia paretsua daukagu, baina hemen ez gara inoiz egon alako egun batean eta berak Sabin esan duen bezala oso unkigarria izan da guretzako gai. Lehen aldia da, beste eragile batek aktibatzen duela Gernikako batzordearen sirena, nola otu zitzaizuen hau? Bueno, guk uste dugu memoria biziko bada, iraungo badu memoria konpartitu dugulako izango dela. Eta horregatik memoria aktibo bat nahi dugu eta geure zilborrera begira egon beharrean guk nahi duguna da beste realidade batzuk, beste historia batzuk, beste sufrimiento batzuk, beste memoria batzuk ere ezagutu eta beraiekin partekatu. Eta bueno, holako momentuetan beraietaz gogoratzea izaten da harremanak sendotzeko beste holako urrats bat. Nolatan hautatu zenuten Sartaguda Alargunen herri elkartea? Bueno, guk badaukagu hemen taldekoak, izatez Gernika batzordea dago sartuta orain azken urteetan Gernika memoriaren lekuko deitzen den plataforma batean. Eta hor batzen gara Gernikako zenbait eragile, ezta? Eta horien artean badauz lagun mina diren nafartarrak, ezta? Eta beti eduki dugu gure arteko elkarrizketetan herrigintza egiterako orduan, ezta? Euskal Herriaren begirada hori, hain dispersoa igual, ematen duena dela batzutan, lotura hori egitearren eta memoriarekin egitearren bazean duen batu hor daukagu Nafarroan Sartagudaren eredua, egin beharko genuke ahalegin bat bereiekin batzeko eta harremantzeko eta begiratu, zelan doazen gauzak, gu bentsat oso pozik gaude. Gernikako bombardaketaren ostean, gezur eta isiltasuneak iritsi ziren, Sartagudan ere hala gertatu zen? Egia esan, herri mailan berdintzu gertatu zela, azkenean bombardeaketa edo gerra zibilaren ondorioz isiltasuna, izan zen beldurra eta isiltasuna izan zen familian eta herri mailan. Egia esan, eta nire gakotxen artean sortea izan dugu familia mailan, azkenean birraitona eraildu zuten eta eskertzekoa da nire aitona, nire gurasoak eta bar, eta gero baita ere herri mailan historia kontatu dela eta jakin izan dugula, gertatu zen eta nola izan zen, gure Sartaguan eraildu zituztenak eta zenbat izan ziren eta haien historiak, orduan haiei esker gaur egun badakigu zer gertatu. Sartaguda fusilaketengatik nabarmentzen da, nolakoak izan ziren hauek?
Bai, Sartagudan eta Nafarmaian egia esan esen gerra fronterik egon, baina gerra fronterik ez izan arren, Sartagudan 84-86 erailduak izan ziren. Esaten dugu erailduak izan ziren eta ez fusilatuak ez ziren epaituak izan. Orduan, gure kasuan, haien etxetara jo eta haiek etxetatik atera eta tirokatu zituzten, ez? Kunetetan eta alboko herrietan izan ziren erailduak, azkenean hori ezker alderdikoak izan da eta Sartaguda gure kasuan lurrak eskatzen zituztelako, ez? Azkenean Sartaguda historia ezagutzen ez duenarentzat, Sartaguda gerra baino lehen duke batena zen, duke del infantado ditzen zen jabea zen eta duke herriarekin konfrontatzen ziren gatazka handiak, ze beraiek eskerra aldekoak lurra eskatzen zuten altxor hori lantzeko eta janariaz eta elikatzeko, azken finean, eta fronte hori izan da, gero gerra garaian akatu izan zituzten. Gernika batzordeak jarraitzen du erasoaren errekonozimendu eskatuz, baita ere Picassoren Gernika herrira ekartzea eskatuz, badago aurrera pausorik? Gaur bagabiz, egitasmo bat badaukagu herriko artistekin bildu izan gara, herriari impulso bat eman nahi diogu kulturaren ikuspegitik eta artearen ikuspegitik, artea eta memoria bat egin nahi ditugu, eta aprobetxatu bide batez gogoratzeko. Hemen mentzat Gernikan sasoi baten inper gehiago zeukana, baina, errekuperatu beharko duguna berriro ere, eta da Gernikara aldarrikatzea. Eta, bagabiz, eta joango gara sortzen, eta joango gara edatzen, nik uste dut importantea dela belaunaldi berriengan heltzea, beraiek izango direlako honen testigo hartuko dutenak, eta horren guri ditukatzen zaiguna da balik eta hobetuen egitea lanketa hau, eta beraiei pasatzea, lekukoa. Sartagudaren kasuan egon alda erreparaziorik? Egia esan ez, azkenean ez dago barkatu beharrik, ze barkamena ez dutelako eskatu, ez? Orduan, erreparazioa modu hontan, ez? Egia esan, gaur egun herri mailan memoriaren parkea daukagu eta egia esan, familiarendako eta gurendako oso monumentalki, baina baita ere simbolikoki asko suposatzen du guretzako, ez? Azkenean borrokaren emaitza bat da eta gaurkotasunean egotearena, ez astutzearena eta jakinaraztea zer gertatu zen Nafarmailan eta konkretuki Sartaguda mailan. Orduan, parkearen aldetik hor daukagu, oso emaitza garrantzitsua da gurendako, eta baita ere elkarte mailan borrokatzen jarraitzen dugu, ez? Eta errebindikatzen jarraitzen dugu, eta halako ekitaldiekin gaurkotasunera ekartzen dugu 85 urte baino lehenago gertatutakoa, ez? Orduan, hortan jarraitzen dugu. Bukatzeko mezu bana eskatuko dizuet, Xabin, ze mezu helarazten duzu Sartagudara? Memoria egunero egiten dela. Memoria ontsa egiten ari garela. Memoria ez da lehen esandakoa gogoratzea utza, ez? Baizik eta hori egitearekin batera, urratsak ematen joatea etorkizunera begira. Orduan, lanean jarritzea, eta hemen izango gaituztela bide lagun. Itziar, zuk Gernikari ze mezu helarazten diozu? Gernika batzordari lehenbizikoz, eskerrak, ez? Ematearena, gure gonbidakera eta jaso genuela, eta kriston emozionala izan dela, ez? Hunkigarria izan dela, hemen egotearena, eta gero baita ere, Sabin esan duen bezala, azkenean memoria egunero egiten dela, eta berak esan duen bezala, elkarbanatu behar dugula, eta memoria bizia dela, ez? Azkenean gaur egunean baita ere, memoria egiten dugula, eta ikusten ari garela, gaur egun baita ere, duela urte askotako gatazkak ikusten ari ditugula. Orduan, ez astea zer gertatu zen, berriz ez errepikatzeko gutxien, ez? Orduan, alde hortatik, borrokan jarraitzearena eta errebindikazioan egon behar garela. Mezu horiekin gelditzen gara, esker mila geurean egoteagatik. Mila esker zuei.
Pegilekuna, benetan eskertzen dizugu gugan ekarretako testigantza sorta hau Gernikako batzordeko eta Sartagudako oroimen elkarteko kide banarekin izandako solasaldi hau. Ez dakit hemendik aurrera Gernikan ze bizitzeko aukera izango duzuen eta ze giro somatzen den hemendik aurrera arratsaldari begira gaur kulturan honetan. Seguraski giroa unkigarria izaten jarraituko du, bereziki 9:30 aldera Foruen plazatik martxa isila, kandelen martxa burutuko bai dute eta esango dugu duela 85 urte hemen bizitzen ari garen lasaitasun hau ezaguela, baino bizirik jarraitu izan delako memoria, gaurkoan halako ekitaldiak burutzen dira, halako eragileak batzen dire herritarrekin eta aipatuko dugu memoriak bizirik jarrai dezala. Memoriak bizirik jarrai dezala eta memoriak ere egin dezala bat noski kulturarekin hurbil dadila. Hainbeste desiratzen den artelan hori Gernikara eta jarra ditzagula ere entzuten hau bezalako doinuak. Aitor Etxebarriarena laizzer ezagutzeko aukera izango dute askok, baina bitartean Pablo Sorozabalek, Bilboko koralarekin, Michel Plazon eta Kapitolioko orkestarekin batera sortutako Gernika lan honekin. Agurtuko dugu Pegilekuna lankidea. Pegi, segi gogorantxe Gernikan lanean eta segi lanean dagokizunagatik ere memoria historikoaren berreskuratze eta ikerketa lan horietan. Hori da, hurrengora arte. Eskerrik asko, izan ondo. Eta noski gaur urte hurren horrek gogorazi behar digu egunero erikitzen dela memoria, baina guk ere gaurko saioari kolore alaiagoa emango diogu, ez zaitezte kezkatu, eta abiatuko gara, maite duten bila, maite ez ditugun gauzak uste dut nahiko agerian geratu direlako. Segi hemen, naiz erratien, bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? ¿Y quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? ¿Cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Arratsaldeko 4:08 minutu eta zoriontasunetik Izaroren La Felicidad kantu honen bertsio berri ontatik egin behar dugu guk urrengo minutetako bidea. Daime Arozenarekin batera osatu du disko berri, kolaborazioz jausitako disko berri hortarako, beste bertsio berri hau, beste kantu batzutan aurreko bertsioen oso antzeko kantuak kolaborazioekin entzun baditugu. Hau, La Felicidad berri bada, La Felicidad 2.0 bada. We don't
Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. Hace un par de días la vi por la calle la vi pasar. ¿Dónde irá la felicidad? ¿Qué buscará la felicidad? Se giró y se me quedó mirando. Hemendik kontatu digute, gaur Joar Aizpuruaren urtek dia. Joar, zorionak. Zenba bete ditu Joarrek, jendea pentsatuko du. Ba, 28, 30, 35, ez? Entzuten duzue, irratian, sendo, naiz irratiaren uinetan, ataun irratian ere. Eta zera, gaztetxoago. Ez dakit zenba diren, baina gutxi dira, 22. Zenba bete ditu Joar Aizpuruak, Gorka Santestebanek kontatu digu. Eta esan digu, nire maite duta da gaur uda usaina somatzen dudala, herriko festen giroa, San Juanak, eta abar. Ba, Gorka, Hernanin San Juanak gogoz ospatzen dira, eta uste dut Hernanira bizitzera joan zaren hortatik, ba, lehenengo urte izango duzula, Hernaniko San Juanetan, ez da? Ze enbidia Izaroren kontzertura zoaztela. Julen Goikotxe Arbe oso. Ire maitu da zendek. Ba, nerea Gorkarenarekin badu nolabaiteko zerikusia. Goiuri, honek festan nahi din. Edo urte betetze egin. Lehenengoa. Oita bi urte baino gehiago dizkinonek, ez? Batzu gehiago bai. Ez, kontua da, iragan igandean, Zumaian izateko aukera izan nuen. Zumaian Santelmoak ospatzen ziren, igandean, laguntzar batzuekin espaldiko partez bazkaltzeko elkartu ginen, eta egiten esango dizuet, lehengo igandean izan nuela, lehendabiziko aldiz sensazio garbia, azkeneko 2 urte hauek eta 2 urte pasatxoak izurratu dizkigun edo alrebestu dizkigun pandemia, atzean utzi duguna. Eta ez dut esango bakarrik jendea kalean pilatuta zegoelako, edo musikorik gabe zegoelako, baizik eta giroa, jendeari somatzen zitzaion festarako gogo hori eta indar hori eta zegoen giro hori, duela 3 urteko edozein eretako jaiak gogorarazi zizkidan, eta hori sekarri dut ondan, hori maitu dudala, badiru diela oraingoan bai, atzen utzi dugula, eta lehengo normalidadera bueltatzeko moduan izango garenaren esperantzari utzi nahi dio dala. Badiru diela, eta utzi nahi dio dala. Ez da giduanik. Ni kontatzen duena ez da sinisten. Julene kontatzen duena? Bai. Ez sinisten. Normaltasuna itzuli garela, Zumaian egontzela, laguntzarrak dituela? Ez. Azkeneko hilabetean, ez dakit zenbati entzun diodan, pandemia osteko lehen juerga. Nik ez dut esan juerga egin nuen. Egin dut, festa giroa, lehenengo aldiz festa giroa. Eta duela 6 hilabete jendeako esatezun. Pandemia osteko lehen juerga. Eta duela 4 hilabete, pandemia osteko lehen juerga egin dut. Apirilean, pandemia osteko lehen juerga. Eta ikusiko duzu, uztailan jendeak esango du, bai, pandemia osteko lehen juerga egin dut. Goiuri, nik esan dudana juerga eta juerga ibilizate azkeneko hilabetetan. Pandemiaren urte hauetan somatu ez dudan baikortasuna eta giro sanoa topatu nuela. Aber aurrak nahikoa deu, Txintxo. Nola da biltzen hemen? Biurru ibilizate. Joar Aizpuruak 21 urte bete ditu gaur, zorionak. 21 garren honetan, Joar. Intentando olvidarte. Horrelako gozapitxiak ere gertatzen dira, Iñaki Guojo Anton, gitar jole eta musikari bizkaitarrak, disko berria atera duela, Interpretaciones Acto 1. Gaur bertan, 8 kantu, eta euren artean, Dentro de una botella. Kantu hau aukeratu dugu zuekin elkar banatzeko, duela gutxi aipatu nizuen, entrevistat ikusi nuela, eta, Iñaki Guojo Anton izan zen, Platero itu taldearen sortzaietakoa, Fito Cabralesekin batera, ondoren Extremo Duro taldearekin, Robin Iniestaren, esango nuke, musikari konfiantzazkoa, eta zuzendari musikala ere izan zela, eta hainbat diskoen ekoizlea bera, Gatibu taldearen bidean ere, lehen astapen haietan, Gatibu taldearen rock sonido horretan ere, eragina izan zuela, La Casa de Iñaki izena dugu joren estudioak, eta bertatik pasatakoak dira hainbat euskal talde, baina, bakarkakoan animatu da, eta kantuan ere bai. Y seré más feliz cuando pueda
Eta nire maite duta da ordena. Jendeak errespetatzen duenean txanda, taberna batean. Ui, ze ona. Bai, gaur goizan jonez kafe hartzea, eta bazegoen alako, pilaketa. Kamarera bat, edo pare bat ziren, eta jende desente batzu gozariak, sukaldetik atostadak, ogixu gortuak, eta bestelakoak, eta antxe kafearen zai, eta ikusi dut, etorro dela gizon bat, askotan egotu hemen da, edo zerbitzarian laguna, edo. Eta saiatu dela hor pixket zehatzen, baina beste 6-7 pertsona ginen, eta zerbitzariak urrengoan norden galdetu den bakoitzean, zintzo erantzun duela jendeak urrengoa hori, urrengoa besteu, eta gauza edarra iruditzen zaitola, elekar bizitzaren oinarrizko zerbait izango da, baina badu bere garrantzian eruzuz. Eta bide batez sortzen da alako goxotasun bat harremanetan, ezta? Norbaitek ikusten duenen errespetatu dela bere txanda eskerrik asko esan, eta irriparre bat, eta bestea, eta jende hau more honez gustora, tira, gaur eguzkiak ere lagunduko zuen, eta alaxe gertatu da, eta hori maite dut. Goiuri ez eizarandia? Zer? Zina zer maite duta? Nik maite dut ikusgaitasuna, orokorrean. Gaur apirilak 26 ikusgaitasun lesbikoaren eguna da. Eta uste dut oso garrantzitsua dela telebistan, irratian, egunkarietan, kaleetan, eskoletan, leku guztietan erreferenteak edukitzea. Behintzat, bai, aurrera egin alizateko eta bakoitzak beren hortasunarekin harreman osasuntxoagoa edukitzeko. Eta horren arira ikusgaitasuna orokorrean maite dut, ze egun hauetan egonda sareetan polemika potolo xamar bat Roxy arropa markaren iragarki baten arira, bertan agertzen zelako, agertzen ziren lau neska eta horietatik bat, besteak baino lodiagoa eta horrek sortu du horrelako eztabaida sareetan. Eta nik esan behar dut maite dudala hori, ikusgaitasuna zentzu horretan ere, ze egongo dira neska asko, udara honetan, neskato asko, udara honetan iragarki hori ikusi eta esango dutenak, begiran nik bezalako gorputza du, bikini bat darama eta... Eta nik ere aldut. Eta nik ere horixe egingo dut. Eta bide bat ez, aipatu behar dut, Roxyk 54 tailer arteko arropak egiten dituela, berez gehienez, neska honek iragarkian 54 taiako bikini bat darama eta Hego Euskal Herrian taia salduena 54 da. Beraz, ez da hau aparteko zerbait. Apartekoa da, ze guk ez dugu hori iragarkitan ikusten. Ez dagoelako ikusgaitasuna horrelakorik behintzatez, baina eske horrelako gorputzak dituzte emakume askok, ditugu emakume askok, eta hori iragarkietan ikusi behar dugu. Arratsaleko 9:27 minutu, garbi geratu zaizu ezta? Bigarren gafean zarete eta gu aurrera goaz. Arropa erostera, baina taia txikitan, ez estuetan. Txikitan ze umeentzako arropak ere izango ditugu laizte. Izpide. Keep calm and bigarren kafea. Goratzen alduzu, nola hasi zen, eskutxik nentorren, ta orain arte, ikusi gabe. Zerura begiratu, ta ihes egin, beti gura dugula, ez daukaguna, ez daukazuna. Ez dakitetan ondik hasi, ez dakit nola irazi, baina gaur berandu egin zait. Eta aurrera goaz eta Urduña ingurura abiatuko gara segituan. Hain zuzen ere azken egunetan sareetan, bigarren kafearen Instagrametik ere jakin dugulako, alako buruko minekin dabiltzala biko dendako arduradunak. Kontua duplikatu,
kontu faltsua sortu eta horrekin bueltaka jende askok jaso dituela, hainbat eta hainbat mezu, pentsatuz biko denda ari zela horretan, eta jakin dugu, ez zirela eurak eta nahiko kakanaste sortu dietela, arropa jasangarria eta aurrentzako, gurasoentzako arropak egiten dituen proiektu honek. Gehiago jakingo dugu proiektuaren inguruan eta gehiago azken aste hauetan, edo ez dakigu noiztik, daramatzaten buruko min hauen inguruan, bere arduradunan Maialen Ginea eginako telefonoaren bestaldean daukagu eta Maialen, arratsaldeon eta ongitor bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko. Lehenik eta behin noiztik datoz buruko min hauek, noiztik biko dendaren duplizidade hau eta Instagram kontu faltsu hau? Larun batean hasi ziren, larun batean arratsaldean hasi nintzen erenik mesupila jasotzen, jarraitzaileen mesupila jasotzen, pizkate susmagarriak ziren mezu hoien berri emanez, eta hori eta larun batetik daramat pizkate bueltaka honekin bai. Kuriosoa da, ze biko dendaren Instagrama, biko gidoi baxua denda da, eta, faltsua den hori, biko gidoi baxua denda gidoi baxua. Logo berdina, itxura berdina, eta hasiera batean konturatzea ere ez da erresa, ez da? Claro. Ez que talko bat da, Osea, primeran egin dute. Dana da berdina, logotipoa, perfila, ja, detailan sartuta eta fijatzen basara, alde batetik kontua pribatua da, nirea ez, nire dendakoa publikoa da, baina hauek egiten dutena pribatua da, eta gero ere bai, begiratuta, oso post gutxi argitaratuta dituzte, hartzen dituzte nire azkenak eta horiek kopiatu, ez? Baina gero igual komentariorik ez, eta pizkat gauza raro batzu badaude, baina egia da, lehenengo kolpean, perfectamente edonork onar dezakeela lagun eskaera hori. Gaurko gai horri helduta, alegia, gaur egun nola dagoen kontatzerik baduzu, alegia, ez dakite hau salatu behar izan duzun, Instagramen bertan, ertzaintzaren aurrean, nola egiten da horrelako egoera batean, nola egiten dira gauzak? Nire orain ikasten ari naiz horitzarrez, baina, egin izan dudana da, larun batetik, Instagram bidez informatu, nik ezin dezakedan gauza bakarra da hori, hau da nire horregatik ere eskertzen dizuete, tarte hau, eskaintzea, nik egin dezakedan gauza bakarra da, jendea jakinaren gainean jarri. Orduan hasi nintzen, ez hori bidez eta informatzen jendea, baina, klaro, ezke mundu guztiak ez dit ikusten, ez? Eta orduan, ezke beti geratzen da horre gauza hori bizkatzen ari nez ere jendean kontu hori salatzea, Instagram bidez, salatu daiteke oso erraz kontu bat, eta hori ere eskatzen ari naiz, horrek egingo du kontu hori iztea, ez? Eta gero ere bai, ertzaintzan ere jarri dute salaketa, ez? Nola baite hori gomendatu zidaten. Eta baina hori egin dezakeguna, kontu hori salatu eta informatu. Eta jendeari ez gauzteko kontu horretan eta trampa horretan. Oso gertutik jarraitzen dute biko denda antza denez, ze hasiera batean euren mezuak gazteleraz eta uste den erabilerarekin eta egiten dituztela ikusi genuen zure storitan, baina gero euskeraz idazten ere hasi ziren eta euskera gainera txukun xamarra ez dirudi horre itzultzaile badagonek erditik, ez da? Ja, bai, hasieran jendea batez ere idazten ziren, jaso dut mezu hau, gazteleraz dago, de ustez, eta pizkat arrotza egiten zitaien, ez? Eta horri esker, jende asko ez zen erori. Baina, klaro, gero nik historietatik eta azaldu nuguenean, pizkat zelan zen estiloa, zelan normalean beti euskaraz aritzen naizen behintzat lehenengo kolpean, eta beraiek ere aldatu zuten hizkuntza. Eta orduan hasi ziren, mezu horiek euskeraz bidatzen, baina gainera hori euskera nahiko txukun batean. Ez dakitze itzultzaile oso bat daukaten, edo benetan, Euskal Herriko norbaitari den horren artean. Nik uste dut euskalduna izan behar duela, ze itzultzaile haino nik ez dut behintzat topatu, eta itzultzaile bat balin bada, eskatu behar diogu komentatzeko zein den. Bueno, bide batez Maialen zuek
hau aurrera eraman, guk ere zure storietan ikusi bezala salatu genuen Instagramen kontu hori faltsua zela, beste pertsona baten suplantazioan ari zela, eta pentsatzen dut horrek momenturen baten ere eragina izango duela. Atzera begiratzetik aurrera begiratzera ere pasako gara, eta zuen jarraitzen duzu zuen martxan arropa jasangarria egiten proiektu berriekin, elkarlanekin markatuko Juri zaizu. Gure entzulei argitzearren, Unai Elordi Hidalgok duela aste batzuk azaldu zigun, honek phishing izena duela, eta, metodo bat dela, jarraitzaileak edo engainatzeko, pasaitzak, kreditu txartelen zenbakiak, eta beste motatako informazioa konfidentzial bat partekatzeko, konfiantzazko erakunde baten itxura hartuz. Eta azken orduetan ikusi dugu gertatzen ari dela banku batekin, eta mezuak bidaltzen ari direla La Caixako mezuak ertzaintzak salatu duenaren arabera, phishing moduko iruzur bat dela, eta beraz, badirudi Euskal Herrian zabaltzen ari direla azken orduetan, eta zuek ere jakitearren, iristen baldin zaizue mezu bat esanez La Caixatik eta sartu behar duzula arazo bat dagoelako zure txartelarekin, eta informazio guztia bidali behar diezuela, mesedez, ezabatu mezua. Hori da, eta, tartetxoa hartu nahi baduzue, uste dute biko gidoi bajua dendan sartzen bazarete, hor badago story nabarmenduetan kontu faltsuaren inguruko taldetxo bat, eta bertan azaltzen du Maialenek, edo bikoko arduradunek, nola egin dezakezuen biko dendaren kontu faltsu hori salatu, eta eurei laguntzeko, eta horrek ere izango du noski eraginkortasunik. Gaur goizean, Juri eta Biokizketan hemen biko dendaren narira gogoan izan dugu duela urtebete gaurko egunez aritu ginela beste 3 euskal arropa sortzaileekin elkarrizketa egiten. Arropa sortzaileak eta amak. Eta amak, hori da. Hori izan zen 3 lotura, eta kontatu ziguten, justu duela urtebete, ze zaila, baino ze politia den, bi aurtxo edukitzea, bata umeak eta bestea arropa marka. Horrek ere gogorazi digu biko dendak egiten duela. Bikoko arduradun den Maialenek ere baduela alde batetik dualidade hori, ez da Maialen ama izan eta arropa egitea, eta are gehiago biko dendak egiten dituen arropen artean badagoela gama bat badela aurrentzako eta gurasoentzako, aurre eta amarentzako modukoa, eta bikotea izena duela. Beraz, horretan diarduzu eta beste hainbat gauzetan, zertan ari zarete sorkuntzari dagokionez, produktu berri dagokionez, zer konta dizagukezu? Hori, biko hori da, ez? Birentzako arropa, ez? Eta, egiten dudana da diseinatu arropak normalean, esango nuke beti, kotoi organikozkoak edo material birziklatuekin egindakoak, eskateria jasangarritasunaren alde egiteko, eta ideia bada hori, ez? Bai handi zintzikiak, konjuntatuta edo joatea, ez? Ni ama izan nintzen, eta konturatzen zara ere, divertigarria dela, eta batzutan ere umeek nahi dutela, nire oraindik oso txikia da, ez? Baina, badakit, umeek ere nahi dutela, ez gure guraso edo nagusiek bezala jantzi, ez? Eta divertigarria da hori. Eta orduan horretatik abiatuta, sortu zen biko, ez? Bizkate jasangarritasunaren alde hortatik, eta baita ere, hori, ez? Familian edo lagun artean, ez? Nik baditut diseinu batzuk ere, direla, adibidez, sudadera batean diseinu bat hasi, baina bukatu beste batean, eta igual bilagunentzako, edo ez dugu zertan izan behar txiki edo handi, ez? Baina, bintzat, ideia hori, ez? Pertsona konektatzea ere arroparen bitartez. Biko dendak arropa jasangarria egiten duela diogunean, badira hor bi ardatz, batetik jasangarria inguru giroarekiko, bestetik jasangarria etikoa duina produktu horien atzean dagoen lehen gaiaren, kotoi horren edo bestelakoen ekoizpenari dagokionez. Eta are gehiago, arago joan zarete, zen Malagoirekin ere baduzue proiektu eder bat, hango hezkuntza sustatzeko, eta bikote aipatu dugun jantzi hori erosiz edo, ehungintza
industria jasangarria sustatzeaz gain, Malawiko, Afrikako herrialde txiroenetako bateko landaremutako aurren eskoladatzeare laguntzen duzu, Maialen? Bai, horre Luenalde elkartearekin harremanetan jarri ginen, nik ezagutzen nuen bere arduraduna aspaldi, eta bai, nola bai, bueno, pues pizkat pauso bat gehiago eman nahi nuen, zerbait ezakit, moda, guztiok dakigu moda oso kutsakorra dela, ez? Eta ungintzak batez ere, eta orduan pizkate, zerbait erosten duzun horretan, jakitea alde batetik, ari zarela erosten, zerbait jasangarria eta material jasangarriekin egina dagoena, baina, aldi berean, ari bazara laguntzen, edo zure diruaren parte bat, baldin badoa, ez hezkuntza bezala, hain garrantzitsua den hezkuntzan, laguntzeko, ez, batez ere, hori Afrikako ume hauek, gazte hauek, bigarren hezkuntza horren diuzkoa daukate, eta orduan, oso zaila ordaindu alizatea, ez? Eta orduan egiten duguna da, dirua bidali Luenalde elkartearen bitartez, bai matrikulazioetan, azterketatetan, uniformeetan, eta laguntzeko, ez? Eta orduan, alde batetik ari zara jantzen divertigarri, edo, euskal modarekin, ez? Egun Euskal Herrian diseinatuta dago eta imprimatuta dago, beste batetik zaude jantzen material jasangarriekin egindako arropa, eta gainera, bikotea erostiz gero dela, hori prenda, handientzako prenda bat, eta bere bertzio txiki hori, ari zara bidaltzen ez, dirua, ume hauek eskolara joan izateko. Aizue garbi daukazue proiektu ederronen inguruan gehiago jakin nahi baduzue, Instagram bitartez biko gidoi baxua denda, baino ziurtatu profil zuzenera ari zaretela joaten, eta bertan informazio guztia daukazue, loturare euren webgunera, han produktu guztiak, aipatzen ari garen, Malawirekin egiten duten egitasmo hau, baina baita euren jasangarritasunaren ingurukoak, eta noski zuek eta zuen txikiak, jazteko proposamen itzela. Maialen, agurtu aurretik, oraintxe Instagramen sartu eta lehenengoz biko ezagutzen duenak, nola antzeman dezake zein den profil zuzena eta zeinez, erresa da oraintxe? Bai, erresa da, profil zuzena zabalik dagoelako, publikoa da. Hori da. Ez du behar onarpenik, beraz, publikoa da. Bera parte, ez dakit uste dut 80 post edo argitalpen. Besteak uste dut 10 dituela. Eta, inguruko lagunak ere begiratzen badituzu, bigarren kafearen lagunok sartzen bazarete jakingo ikusiko duzu bat, bigarren kafea jarraitzen duela, eta bestea ez. Seguru norbait izango duzuela hori inguruan pista emango dizuena, eta lagunduko dizuena. Aizu Maialen, mila esker, ealen bailen konpontzen eta argitzen duzuen burua uste hau, eta indar guztia jarrai dezazuen moda jasangarriarekin, euskal sorkuntzari bultzada ematen, ospo ematen, eta aurre eta helduentzako arropa bikoiek sortzen, eta euskal jendartea jazten. Olin, eskerrik asko zuei, benetan, sartetzu hau estentzea gatik. Muxo ondondi bat eta utxi horri, izan ondo. Bai. Aio. Esan zer ikusten duzu, izpilu aurrean. Guk ere ispilu horrean jarri behar dugu aurrera egiteko, bigarren kafean Afrika bibangen ispiluaren aurrean kantu honekin, epeari ere izena ematen dion kantu honekin, egingo ditugu urrengo minutuak gozatu eta gerriak askatzen hasi. Euraldi txarra Euskal Herriko txoko batzuetara iristen hasia da, baina orain heltzen badio zurean, heldu giro honetan. Eta huriari badu zurean ere, lasai bizitzari irriparra jarri bat zaio ispilu horrean bada ere.
hero, she can be free. Bi minutu arratsaldeko 5 izateko hementxe bigarren kafean naiz irratian, eta gaur norberak izango ditu egin beharrak, esaterako Julen, gaur deskantzatzeko eguna dokek. Etxea joan beharra, baina euria dator, temperaturak bera, mugikorretik kalefazio pizteko aukera baukezu? Ez. Goiurizu kafari haukezu lagunekin.
dauden gailuak. Bai, eta zentzara lehore bai ordenagailuak konektatzen ziren, eta ordenagailuak ere izan daitezke Internet of Things gertatzen dena, gero ez da gauza txikiagoak konektibitate hori daukatela, bai. Eta nolabait, internetera konektatzen dira, edo mobilaren bitartez, ze agian smartwatch batek ez dauke internetera konexioa direktamente, baina mobil horrekin nolabait informazio hori bidaltzen dute, ez? Orduan kontua da, azkenean hau moda bat bihurtzen dela, eta orduan ematen du gosarik aguakatekin dian bezala, ez? Aguakate ez baldin maukei, ez da gosari bat, ez? Hemen pixka gertatzen da berdina, ez? Ez baldin mauke Bluetootha, ez dakit, liburu batek, emateu ez dela liburu bat, ez? Eta pixkat galtzen deu zentzua, ez? Eta, bueno, gehien bat esatu batutan gertatzen den gauza da, baino ikusten nahi naizena da, teknologia erabilera horri estremora ematen den momentuan barregarria izan daitekela, ez? Eta horregatik, pixkat komentatu nahi duen. Kontua da, Internet of Things chip hauek odeira konektatzen dira momentuan hor datorrela esan genezake parte garrantzitsuena, ez? Informazio hori interpretatu alizatea eta gero balio erantziko gauzak jartzea. Baina hori gehiago geroxio esplikatuko. Josita nire zauria zuen begietan bizitzaren oinarria elkar lotutako Hoxe, haitu naiz pixkat bidatzen, ez? Ze gauza, ez dakite, ez dian oso zentudunak, ez? Eta horietako bat izan da, grazia asko ditu ditena tuiteratzen duen txakurra, ez? Nolabait, koiare bat dauke hor barruan, eta zaunka egiten duen momentuan, hortikan soinua jasotzen du, eta dauzke 500 edo 600 testu ezberdin, zaunka egiten duen arabera, tuiteratzen ditula gauzak, ez? Niretzako ez da zerbait zan genezakena oso balio erantzia daukena, baino, ez dakit, igual kuriositatea deitzeko, ez dakit, bainotik ez nuke erosiko. Gero gertatzen ditena beste gauza bada, internetea jun gabe, ez dakit inoiz, topatu zeaten kafe makina batekin, nun mobiletik inbarde zuen erosketa, eta gero eman bardia zuen makinai botoiai. Gertatzen zaizu inoiz? Ez. Baina ez daukatzen zurik. Hortara iritsi nahi zuen erordik. Bueno, tuitatzeko txakurrana, ez dakit, estremoa iristea da, ez? Hori ere agian aldatuko da, Elon Musk erosi du Twitter, eta agian hori ere aldatuko da. Obamaren txakurrak bloga zeukan. Osa, norbait ordaintzen zuten, bueno, espero dut ordaintzen zuten, edo bekaduna zen, edo jakizu, norbaitek blog bat idazte zuen Obamaren txakurrena izango daitezela. Plan, nire jabea gaur ez dakin ora joan den, eta itzelezko arrakasta zuen. Eta nik geratu naiz hemen, eta etxe zuriko hementxe lorategietan, eta nire amatxo etorri da, eta Orduan adibidez, nahi oso gertuko gaitez daiz, egunero kafea horrekin hartzen dut, orduan. Lehenengo, azteko jetxi horrezu aplikazioa. Bueno, hasi gai, aplikazioa gatxar, ondo. Guai, ez dezu dirua eskuan neuki behar, aldezu kargatu, ez? Prekargatu. Bueno, dirua sartzen duzu, bale. Gara hartzen duzu mobila, ez duzu kafea, nahi, eta ez duzu makinei kafea, nahi, Bluetoothakin konektatu behar zaizu, eta gaina GPS-ekin hartu behar. Momentu hortan, kuadriako bate ditzizu telefonoz, eta moztu iten da operazioa. Eta gero zago izut, ze gauza gai bertu. Emati duzu erosi. Dirua, zeitun kentu dizu. Tak, zeitun kentu dizu, bale. Eta orduan, makinakin interaktuatu behar duzu, eta makinai esan bai duzu, ze kafe tipo nahi duzun. Hori bai, makinaren pantalla taktila. Eta eman ite jozu, ez? Eta suerte bali maukezu, kafea atatzen dizu. Baina, adibidez, kafean depositoa hautsa bali madau, kobratin dizu, baina kafea ez dizu baterako. Hori duzien barezu, eskatu barezu, dirua bueltatzeko. Reklamazio horria. Hau beste interakzio, irutzen zaizula ja pixkat dela, ez? Aidala rozatzen nola baita absurdez hori, ez? Eta goizeko 11etan kafe bat hartu nahi duzu, noiz hasi behar duzu eskatzen, gutxi gora bera. Ez hori da kontua. Prozesua 7etan joan eta ondo dago, nolabait ez dulako dirua asko neuki ba, baina, bueno, txartelekin eta RFID-ekin ere inzitekeen, ez? Nik uste urrengo pausoa izango dela ja, mobilarekin NFC bitartez, ez? Txartela erabiltzen duen kodigorren bitartez pasatu, eta horrekin eta botoia eman da nahikoa izan beharko luke. Baina zaitu izuten, aplikazioa instalatu, gaina hitzen itizu. Kaixo, ez da izan, kafe bat ateako izut, nik hau dela ez dut behar, ez? Baina, ez da, modernia puntu horretan oso gertuko dan zerbait, ez? Baina gero ikusi ditut, adibidez, buruntzako, burun diadema jartzen ditut. Zenun buruntzaldeako zerbait zela. Ez, buruntzako, bale.
buruantzako. Ezan txiste bat, Julen? Existitzen dira, eta aspalditik existitzen dira, Bruman Brain Computer Interface deitzen diren gauza batzuk, saiatzen dira zure garuneko seinaleak nolabait interpretatzen, ez? Eta seinale horiek izaten dira kontinuak, normal. Oso zaiak izaten dira interpretatzeko, ze azkenan zuk bidaltzen du seinale hori nolabait dekodifikatu inbarrezu, eta gero hortik interpretazioak atera, bai. Da berez, ez da gaizki, baino kontua da, saltzen dizuela gauza bat, ez den emozioak eta horrela detektatzen dituztela, baina egia da Brain Computer Interface horietan, artikuluak eta begiratuta, excitazio puntuak begiratzen dira, bai? Noiz daukezun intensitate gehiago edo gutxiago. Horrek esan nahi du pertsona bat pozik edo triste dagoen jakin daiteken, ba nik uste oso zaila dela. Lanean ari dira eta horregatik adibidez, ba aurpegiko espresioak oraingoz ni daki dela behintzat fidagarriagoa dira. Osea, pertsona bat irrifarrez ikusteak, ba errexago egite zaio adimen artifiziala erabilita, holako gauzak ere bete baino, claro, gero kriston dirutza kostatzeko holako gauzak, ez? Nik egin nun neuromarketing ikastaro bat, eta adibideak erakusteko hautatu zuten, ba hortxe eserita geuden bastakit 50 bat pertsona, ba aukeratu zuten horietako pertsona bat eta eseri zuten holtzan, jarri zioten buruan, elektroentzefalograma egiten dituzutenean bezala jartzen dituzen horrelako gaiutxoak eta irudiak. Eta orduan guk pantailan ikusi genezaken pertsona honi irudiek, bueno, teknologia honen arabera, ba ze sorrarazten zioten, ez? Eta batzuk atseginak ziren, eta besteak ez, eta gizon gaixoa hain urduri jarri zen, ze ez dakit, imaginatu agertzen dela txakur polit bat, eta gizon honen reakzioa da gorrotoa, ba, karo, hor geundenak asarratu ingo gineak, Hombre, zu seguro. Ni seguro. Edo beste gauza arriskutxoak, baina probatu zuten, eta bueno, osea, bazirudien, ietz funtzionatzen zuela, baina ezin genuen baiezatu, osea, agian makinak esaten zuen, hau ondo eta hau gaizki, eta etzatorren bat, pertsona honek pentsatzen zuenarekin. Da gero ere bai, ikuste ditut beste gauza batzuk nahi atentzio asko ditziatenak, ez? Askotan, nahi ez dutena gauza baten sartu, ez? Adibidez, erosten duzu nolabait ozkailu portatil horietako bat, eta jartzen diozu altaboz bat Bluetoothakin. Eta ez duzu, bueno, ondo egon daiteke, claro, eske 1000 eta pico euro kostatzen da. Ez du merezi. Orduan, ez dizu balio. Eta bateria geratuko zaizu, eta orduan ez da gizer, eta adibidez, saltzen dena, neuromarketing estiloa, edo neurocopywriting, da horrelako gauzak iten diren momentuan, horrelako gauzak saltzen direnean, adibidez, existitzen da, gusto jarri jazu audio, eta dia hori. Existitzen da koltxoi bat, esateuna infidelitateak detektatzeko gai dena. Hoi oso totxa iruditu zait. Hau flipada maksimo bat iruditzen zait, porque azkenean, zu jakin dezakezu, koltxoi horretan sensoreak jartze bali maituzu, jakin dezakezu, zenerometro bitartez, eta horrela, zenbateraino muitzen den koltxoia, ez? Jakin dezakezu, periodizidadea, eta horrelako gauzak atea ditzazkezu. Infidelidadean, ez jakiteko, ez da hobeto kamara bat jartzea zure kuarton? Baina jebigoa da, ez? Jebigoa da, baina azkenen koltxoi bat infidelidantzako jartze bali mazu, ez? A ber, hemen ez da da inteligentzia artifizialetik eta internetetik aratago doa. Fideltasun ezak egin edo ez egin, zure bikotearekin hitz egin eta... Bai, baina atentzia ditzen. Zu oporreta jutentzea eta zure bikotea dago etxean, zapla zure hoean, eta zuri mugikorra iritzen zaizu notifikazio bat, eizu zure hoean zapla dago, bizitza planteamendu da hori, ez? Oeak badakiela, adibidezuk 50 kilo pixatzen dituzula eta oe horretan etzan datagona ez zarela zu? Delako 70 kiloko pertsona bat. Abixatuko izu, baita zu laurra jotzen izan ere. Ja, nik uste hor inal izango zuna da, zuk aktibatu nolabait kanpora noa, aktibatzen dezu, gero hori wifi-tik juten da, baina bueno, igual, zure senarra momentu hortan wifi heltzen tema du. Baina hor kontua da, bikote harreman hori oso ondo dagoela, ez? Koltxo horrelako bajartzera erabiltzen den momentuan ja, esan nahi du, konfiantza. Maitia asko maite zaitut, baina jarriko dugu koltxoi bat wifi-ra konektatuta. Ni abixana zan. Ez que pasada da, orduan esaten duzu, no baino iritzikia ez, sensorika ondo dago, eta gero hori interpretatzea eta olako gozak, ze azkenean, ez duk sensore batetik ateratzen duzu, abiadura, edo ateratzen duzu zenbateko pixua dagoen, edo ateratzen duzu zein dan periodizidadea, bai. Gero hori bialtzen da, esan genezako odeiera, eta odeian big data erabilita, eta beste science estiloko algoritmoak erabilita, data scienceko algoritmoak erabilita.
gauzak beti predezitu egin daitezke, eta nik izango nuke Internet of Things horren barruan hori dela interesgarriena, Gauza bat, hemen koltsoiaren arira, ez diozue funtzio oso onuragarri bat ikusi. Beti aktibatuta egon, zuk bikoterekin WhatsApp talde bat sortzen duzu, eta koltsoiari bingulatzen duzu WhatsApp talde hortara. Eta kaso, tarteka, mezutxoa diritzen zaizu. Kaixo politiak, azken aldian ez duzu xirri askorik egin, eta edo hoteletan dirua gastatzen ari zarete, edo takalean ari zarete, edo igual buelta eman bar duzu hemendik. Eta, bueno, hola pixkat, bikotearen harreman sexualen zait osasuna, eta pixkat horren zaindari izango da zure Bluetooth Wi-Fi super modern koltsoia. Ez Goiuri. Pentsatzen ari nintzen komunikazioa, pertsona arteko komunikazioa asko zobea dela eta ba ez dakit, adarra jartzeko beharra sentitzen baduzu, ba igual komunikatu eta... Ja, eskarit ditena adarra jartzeari buruz. Ez, baina koltsoia pentsatzen ari nintzen eta adostu. Barkatu, nik esan dagoari kaso zipitzik ez diuzure egin argia. Ez, utzi bukatzen! Bale. Ezin zaitut Bluetooth bidez itali? Bai, zaitu? Off. Bale, listo, ez esan nahi duen, ba, ez dakit. Hori zuk badakizu, denbora asko pasabalin bada zure bikotarekin edo dena delakoarekin oheratu gabe, ba, hori esan aurrez aurrez ez behar koltsoi bat, abixatzeko. Baina, kasu biak zaudetek, ez bi pertsona daude oharkabean, ba, ez dakit, pixkat, girori utzita, sexualitatea eta pixkat baztertuta, estresa, lana, prekaritatea, sartu zara zirkulo batean, nun beste zure bikoteaz gozatzeko, meintzat modu hortara, kaso, ari zara gozatzen beste modu hortara, baina, bueno, ba, intimidade hortan elkar pixka goxatzeko, eta hori ere garrantzitsua da, eta ez gaitzezen oain hemen, jesuita jarri, larroa jotzeare bikotean gauza ederra da, eta igual etzara konturatzen ari. Eta koltsoiak gogoratzen dizu. Ez? Niri oso harraro iruditzen zait, baina... Baina dena ez da hain eroa, adibidez, hau dena dator nik uste asko asoziatuta smart home deitzen da honetara, Igual Alexara edo Sirira edo oitzen hasi gira, eta ikusi dugu, ba, bueno, badauzkela bere gauza honak, bere gauza txarrak, Nik smart home batean erabilgarri ikusi dezaketen gauza bat da, zure etxeko temperaturaren kontrola edo zure energiaren efizientzia egiteko gauzak erabilizatea, sensore bitartez, bueno, igual etxea ondo jarri barezu, ez ondo aislatu barezu, baina hori, nolabait energia optimizatu alizatea, eta baina edifizioak, batozte sensore desberdinekin, kristal desberdinekin, plaka fotovoltaiko dauzketenak eta ulertzen juten dienak, orduan, hori bai da interesgarria. Baina hor, azkenen zentratzen nahi gana, ze datu hartzen nahi gea, nola nahi dugu interpretatu, zein dan bere balio erantxia. Zegero nik hemen ikusten dut, eta jartzeu, zitzen da pintza bat, abizatu izula, zure erropa seko daula. Ja, baina bateria kargatu bai zuen nero. Horuntzetxorak eri da, Bai, fuera, ez eta gustatzen. Adibide gehiago? Hori ez da... Adibide gehiago, usainarekin erantzen zaituen iratzar gehiago, hori zaito oso Internet of Things den. Hemen zerrenda bat entopatu dut. Nola? Ba, esnatzerakoan, croissant beroaren usaina, edo belar moztu berriaren usaina, edo botatzen duena, eta horrekin esnatzen zara. Baina... Zenbat ur geratzen zaion esaten duen botila. Hori da. Hori bai da, aurreneko honek emangoik da biharren aparetak. Baina adibidez, nik baten bat ikusi dutola interesgarria, zein zan... Bueno, hau ez da Goiuri esango digu, zemen gainontzekoak zakitu negara. Baina odolez gainezka, odolez beteta dagoen abixatzen duen tanpoia. Nire itzaitu idea txarra irutzen, Ez da intxarra, ez? Ez da intxarra, ez? Ez, nola da? Osa, tanpoiak abixatzen dizu mugikorrera... Ez dakit mugikorrera edo daraman nolako, ez dakit, giltzetan jartzeko jaberitoa ezela. Igual ez da sofistikatu hemen ikusten duan, Bluetooth-etik, baina ikusten hemen makinitat, bueno, kontua, zerbaitek pipipi egiten duela, eta horrek esan nahi duaizu, ba... Ba, begira hori, ez zait hain txarra iruditzen, bueno, pixka bat, beldurra ematen dit, bai. Zonalde horretan uinak eta edukitzea, ez? Azkenean nolabait konektibidea lortzeko elektromagnetismoak existitu behar du, orduan, zu sartzen ari zera toki oso delikatu batean, zerbait nolabaiteko uinak emititzen dituna, ez Bluetootha edo lako zerbait, orduan. Horrek beldurra ematen dit, baina ez balin badugu hori kontuan hartzen, ez zait hainidaria txarra edukitzen, ze gainera, ba hori zikloak ez dira izaten beti berdinak, eta ba, egun batzuetan ordu erdian tanpoia beteta dago, eta beste egun batzuetan 2 ordutan
bi ordutara gertatzen dago, beraz, abixatzen badizu, ez hau gezi. Nik falta motatzen dut Maitena esaten eta datuak, segun ze datu, ez dut beste importa, baina beste batzuk, gian bai, ez? Badago norbait jakiten emakumeen ziklo menstrualaren gora berak, zenba denbora, ez dakit noiz. Igual ez zaiz importa, baina igual bai, horrek ez zita inbesteko beldurra maten. Ez bakarrik honekin, ez? Beste gauza... Zagit, beldur gehiago maten dit, ez dakit, ozkailua daukazu eta ozkailuak badaki... Osea, ozkailuak zer erosten dezun eta ozkailuak egiten du erosketa zuregatik eta orduan hor ja daukazu zure kreditu txartela sartuta eta horrelako horiek beldur gehiago ematen didate. Norbaitek Elon Muskek jakitea nire odoljarioa zenbatekoa den, begira, zuretzako informazio hori Elon. Hori zuen eskuzten da. Badagomen plastikozko bandeja bat wifi konexioarekin esaten dizuna arrautzak noiz bukatzen diren. Horrelako desente daude. Detergentea edo xaboia bere kabuz eskatzen duen garbigailua. Baina mugikorretik pasa gabe. Zuzenean vinkulatuta, ez dakit zure Amazon edo Auskalo edo fabrikantearen webgunera, seguro fabrikanteak hori erditik harrapatuko dula zerbait, eta erosten dula xaboia. 10 arrautz bandejak, 10 dira jartzen dut, da gero argazkian nik 12 ikusten ditut, ez dakit hemen gauzak oso diaz. Nik ez ikusi 10 bandeja bat. Salten dituzte 10naka. Bai. Baina, 8, 10, 12, nik 13 arrautz ikusten ditut. Igual klarisei emateko moduko. Horri ez ziot ikusten. Ez hori da ikusi eta punto. Bai, hoi da. Gero hemen dago beste bat, zaborrontzian jartzen den, zaborrontziaren pintza bat modura jarri, eta botatzen duzun zaborraren arabera, erosketa zerrenda egiten dizuna. Baina hori nik uste marketinga baino gehiago dela, esan nahi dutena nolabait identifikatu behar du ze produkto tipo dan, ez? Igual agian horretarako kamera behar du eta interpretatu behar du kamera horrek ze hartzen duen. Edo barrakodearekin eta... Bueno, posible da, bai, hori hobeto gongo zan, hori ikusteko dagoen. Gero, ahots bidez ere ematen omen du. Ahots bidez esan ze produktu eta eranzten omen du zerrendara, beraz hori ja komplexuago izango da. Bueno, egia esatea nahi bazu, hori bastante hobeto funtzionatzen nahi da. Hau da, hitz egiten diozunean ja makina batei asko zer ezagu ulertzen ditu gauzak, eta hori da, atzetik dagoen adimen artifizialak lan asko indulako. Egia da, askotan Internet of Things kontzeptu hauetan daude gailu batzuk bakarrik entzuteko daudela, eta gero beste gailu batzuk nolabait prozesatu ituten dutela, ez? Adibidez tablet bat, ordenagailu bat, edo mobil bat bai Internet of Things da. Baina gauza asko egin ditzazke bera bakarrik. Orduan hor nivel ezberdinak daude, eta gero clouden munduan dago cloud, gero dago fog, gero dago edge, gauza pila bat daude horren atzetik, gailu pila bat beraien artean interkonektatuta, baina guretzako transparente izaten da. Datuen gaiarekin, edo datuen gaiaren arira, Jolizek dio, gaur egun argindarraren kontadore elektronikoarekin ja badakiten noiz pizten duzun sua, labea, garbigailua, telebista. Egia da, Joliz. Hemen ikusi dute, tenore inteligente bat, pisua galtzen lagunduko digun. Baina hemen ja berriro dietaren kultura, eta... Kasu honetan uste, berez estresaren kulturatik edo ansidadetik egiten duena da, tenedorak vibratu azkarregi jaten ari zarela sentitzen duenean. Hori elegoke guztiz gaizki, alegia, mantxoago jaten ikasi beharko genuke, gure bizitza ohituren artean, baina noski, mantxoago jatearen kultura horretan, zuk mugikorra, ez honek ez du mugikorri behar. Ez du behar? Jartzen baietze, egiten duela analisi bat, eta baino, bakarrik balitz, vibratzen duela, sentitzen duenan azkarregi zara biltzala, ahora eramaten, hori da, hori ez dituzte hain gaizki legokenik, baina hemen saltzen duten honek, €1 balio ditu, eta Happy Fork. Happy Fork bat. Hori ere ez zait gustatzen, baina hasieran aipatu dut adibidea, eta errepikatuko dut, xurgagailua, etxeko xurgagailua nik mugikorretik jarri dezaket, eta hori oso ondo dago. Eta oso asmakizun ona iruditzen zait. Egia da. Eta germen badira adibidez, ez dakit nahiko ikoa dira marka esango dut Brita edo ura purifikatzen duten, iragazten duten, pitxarrak edo. Hone dauken berezitasuna da, wifi bitartez konektauta dagoela, eta filtroak aldaketa behar duenean abixatzen duela,
uraren filtrazio iragazte kalitate hori galeztadin. Eta honek uste dut Elordi, lotzen gaituela pixka bat, Internet of Things horrek nahiko baliagarri duen beste realitate batekin, ez da, mantenimendu prediktiboaren kontuarekin, hor badago optimizazioaren eta batetik arazoak ekiditzearen eta bestetik gauzen bizitza gehiagiz murriztearen aukera bat, ez? Osa, nik esango nukena zan, normalean, eta jartzen dut beti kotxe bat adibide bezala, ze askotan edo gehiagitaratze dugu gauza bat arreglatzen, edo azkari juten geha, ez? Orduan, egongo zan, esan genezake mantenimentu reaktibo bat, ez? Hausten da, aldatu iten dut. Proaktibo bat izango zan, da, zu aurreatzea situazio horretara, 60.000 kilometrota aldatu inbarrezu, ez? Eta beste izango zan, prediktiboa, ez? Eta hori, azkenean, informazio hori, sarera eman da, eta interpretazio desberdinak inda, azkenen nolabait bizitza util hori, aprobetxatuko zenun maksimoa, pixka bueltatzea, energia, kontrol horren asuntora, efizientziara, eta horretarako nahiko ondo ikusten, eta adibidez, hau asko flipatzen nahi nahiz igual, baina enpresa hondiak, ez? Dauzkete produkzio planta oso hondiak, sensorika askorekin, datu pila jasotzituzte, eta orduan, beraiek ez eukitzeko galera gehiagiz, reproduzio bat eukitzeko, edo ez eukitzeko, edo piezan kontrola egiteko, eta horrelako gauzetarako, erabiltzen dira Internet of Thingseko gauzak, eta diru pila bat agarratu dezakete, orduan, ondo dago, baina kontua da, nora nahi dezun eraman, ez? Eta, mantenimentuana ez da gauza bakar, gauza desberdin asko da. Hori, estokajearekin ere asko egiten da, ez? Almazen inteligenteak deritzutenak, uste dut urte batzuk badirela ja martxan direnak, eta horiek kalkulatzen doaz, ez? Ez da gize produktuen estokak, badu muga bat, eta muga ondatik bera, eskaera berritu egiten da, eta... Eta gero indezakezuna hori nolabait kombinatu zure alde finantzieroarekin, ez? Nolabait, enpresak eta gaur egun geroz da azkara gogaz, ez? Eta beti predikzioak iten nahi dira, ez? Horretarako erabiltzen da Big Data, Data Science eta horrelako algoritmoak, nolabait, kurba baten bitartez, saiatzen dira estimatzen, zenbateneko irabaziak eukiko dituzu, zenbatez, eta horrelako gauzak, ez? Orduan, ondo dago, bai ongo zan ondo, igual, gehi ordaintzea, ez dakit langilei eta hola, baina, igual, beste bateako utziko. Bai, gogoan euken kanto entzuteko eta hemenik tira eta. Nik nahi detena eta oraindik ez detena lortu, agian lordizuko daukazu latrikin maiuren bat, dutxan nagoenean, nik orokorrean, gehienetan mugikorra jartzen dut eta musika jartzen dut eta batzutan, playlistak dauzkat eta abesti bat ez dut entzun nahi, momentu horretan. Eta orduan, nik nahi dut abestia aldatzea. Eta orduan, saiatu naiz Googleekin, eta esan ez, urrengo abestia. Ez du funtzionatzen. Ez dizu egiten. Berez hori izango zen nobena, ze urarekin, ura erabiltzen nahi geanean, smartwatchakin aldatzea, zien urakin parte taktila edo behatzeko parte kapazitatiboa pantaila horretan galdu iten da, orduan ezin diozu esan erlojutik, faiatu ingo luke, hori da arazoa. Sekatuko bazen erlojua eta eman, agian... Alare, uste dugu, juri ditzaioa, orain arte okurritu smartwatchetik egite. Ezakit, azkar, okuritzen zaiten gauza bat. Adibidez, utzi ezakezu, erlojua dutxan, paretean hola txoko baten zintzilika, gehiegi bustiko eztan leku batean, taktil gaitasun hori ez galtzeko, baina zu dutxatik atera gabe eta mugikorra bustizeko arriskurik gabe, tak eman dizaiokezu. Gero beste gauza bat indezakezuna ustet, baina batutan inventadak botatzen ditute, baina ustet existitzen dela altagoz bat pegatu ezakezula dutxan. Bluetooth bitartez konektatzen da eta daukezu gaitasuna. Ventosa bitartez. Hori ez dago. Bai, oparitu ziaten bat. Aipatu dugu zerrenda horretan agertzen da. Dutxako alkatxofo egiteko bat Alexa duena. Badago, zerrenda honetan. Agian hori behar dut. Baina ulertu inbaizu. $250, goiuri. Nizan dezu, oparitu zizuela dutxarako goitako bat? Bai, txuria, bentosarekin, eta ez da pegatzen. Ja beste gauza. Eta ezin dezu zintzilikatu sokatxo batekin hor zunbait? Ez, saiatu ere ez da egin, seguro. Ez saiatu. Guri arazoak zehatzen. Hala ere Lordi, mantenimendua aurrik ikusten duen sistema horietan Internet of Things baino gehiago behar da, alegia. Abisua pasako duen sistema hori asmatu beharrik ez dago, oso gozarresa da, gero behar dana da ez, horrelako kalkulo eta hor ez da egit. Inteligentzia artifizialak ere hartzen du parte materialen fatiga, auskortasuna eta guzti hori kalkulatzeu eta interpretatzeko?
Bai, kontua da, beti esaten den bezala, ez? Inteligentzia artifizialeko algoritmak nolabait ikasten dute sartzen dizkiogun datu horien arabera, bai? Datu horiek numerikoak balimadia, jazta. Orduan, gerozuk nola interpretatzen duzun informazio hori da zure lana, eta horregatik ordaintzen dizute. Baino, kontua da, kontutan hartu behar dezula, zer sartzen ari zean da ze interpretatu nahi izun. Da, horretarako, existitzen die arkitektura konkretu batzuk, eta, entrenamentu baten bitartez, lortu zen izazke erantzun honak, baina horrek ez du esan nahi dena adimen artifiziala erabilita egin daitekenik. Ez batzuetan gauza simpleagoak edo gauza ingenieritza erabilita, ingenieritza informatikoa erabilita, gian gauza batzuk azkarrago egin dizazkezu hainbesteko komplejidade hartu gabe. Eta hemen azkenean da, konektibitatea dituzten gauza txiki hori ere Bluetooth agartze bat nik oraindik ez dio zentu hartzen, edo behintzat oso galestiak iruditzen zaizkit. Bueno, zure kafe makinaren asunto hau Hori da. bezala. Ez duela zentzurik, eta bide batez hemen galdetu dute, eta ezin duzu dutxatu musika gabe? Bai, dutxatu naiteke musika gabe, bizi naiteke kalefazioa mobietik piztu gabe, eta bizi naiteke, ezakit. Baina Jeffrey Harry gabe? Zer gabe? Jeffrey Harry gabe? Zera Jeffrey Harry? Ez alda, zure. Jeffrey? Jeffrey! Sebastian Jeffrey. Bai. Jeffrey Harry gabe, bai, bizi naiteke. Jeffrey da goiurik duen robote garbitzaile sistema. Hoi da. Eta noski bizi naiteke hori gabe. Dutxatu naiteke musika gabe, eta Jeffrey gabe bizi naiteke, baino ari gara erosotasuna eta balioerantxe hori da, balioerantxe. Zenik adibidez, hor bai ikusten dela interesgarria zezuk kanpotik jartzen dezun gauza bat, kanpoan zauden bitartean jartzen dezun gauza bat. Baina adibidez, nahi dezu oia presion batin, wifi konexioa daukena, ez? Bale, oso ondo, baino. Zen esan eta gero wifi bitartez jarri, eta zergatik ez dezu programatzen adibidez, ez? Egia da, horrek ez zentzu asko. Edo sartari bat, wifi bitartez dijoana, baina sartaria kontrolatzen ibili bertzea, orduan, azkenean, ez? Lapikoaren kasuan adibidez, gertatu zaidalako esaten dute, jarri lapikoa, kalera. Talako batean kalean behin gertatu zitzaidan, bentxe Tolosan negoelako goratu nintzen alegin lapikoa pizuta utzi nuela. Eta huelta alegira. Eta luen azkarrena joan, eta ezen ezer gertatu, baina horrelakoetarako adibidez ez, eta itzaltzeko. Enik bizitzen dudan beldur horitakoa da, espres lapiko horietako batek estande egin. Bai, egia. Beldurra mateate. Beldurra. Gara auketen periodu ez da pipipi da. Da bu, bizitza akabo. Bizitza akabo. Bai. Ez dakiz ondori atera ezakigune mendik, unai, elordi, badeudela txorra dasko eta baduela gauza balekoak. Niko izango nu. Balantza hola, pim-pum, da jagin. Bizitzako arlo guztietan bezala. Hori da. Mundun txorakeri asko dago. Eta Internet of Thingsen, bai. Ere bai. Unai elordi dalgo, eskerrik asko. Zuei. Iazte barro ikusiko dugu, berzer elkarri. Nik daki dela orainik ezken nuen, Idan Gruska eta Boni Beren arteko elkarlan hau entzun, so unimportant, Internet of Things bezala xe. Euren kantu honekin murgiluko gara, azken txampan laister, literatura giroan izango gara, arratsaldeko 6ak bitartezuekin hemen bigarren kafean, naiz irratian.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Orbainak, zure zaurira narama, bizipozak, istintuen sabelera, itzalonek, muga amaigabera, bihotzi xien taupada, mutuaren begirada, begi ororen kresala, maitearen azala. Orbainak, zure zaurira narama, bizipozak, istintuen sabelera, itzalonek, muga amaigabera, bihotzi xien taupada, mutua den begirada. Saiakeraren eta iritzi artikuluaren esparruan ezagutu izan dugu orain arte Santi Leone, historialari eta idazle iruindarra. 2008an Euskal Herri imaginario baten alde eta 2009an Euskal Herria 19. mendeko bidaia liburuetan saiakerak argitaratu zituen eta 13 urteren ostean bere lehen ipuin liburua argitaratu du Listor mutanteak izenburupean. Nazionalismo eta historiai agintza izpide izatetik, fikziora igaro da Leone. 10 ipuin bildu ditu bertan eta frustrazioak, erabakiak, damuak eta beste hainbat gai jorratu ditu. 2 bloketan banatu du liburua nolabait esatera. Literaturaren inguruko narrazioak batetik eta harreman afektiboen ingurukoak bestetik. Biltzen diren karrikan, non euria, Atzo aurkeztu zuen liburua Donostian eta gaur bigarren kafeko laborategira gonbidatu dugu Listor mutanteaken inguruan hitz egiteko. Arratsaldeon eta ongi etorri, Santi. Arratsaldeon. Bueno, Santi, izenburutik hasita, izenburuak berak beldurra apur bat ere ematen du. Bai, Listor mutanteak horrekin zalantzak izan dituen, enekien hor bat ziren, izenburu batzuk, bertze bat da Jainko astronautak, hori ere nahiko misteriotsua, enigmatikoak izan daitekena, gero liburuaren barnean, existitzen ez den ipuin bat aipatzen da, salto egitean amarengan pentsatzen duten parasutistak. Eta hori ere kontuan izan genuen, baina azkenean Listor mutanteak, niri behintzat gustatzen zitzaidan. Eta Listor mutanteak pixka bat fantasia bat dira, hor ipuin horretako personaia nagusiaren fantasia bat, eta munduaren akabera iragartzen duten listorrak dira Listor mutanteak, ez? Hor kontatzen du, edo protagonistak imaginatzen du, 2 urteren buruan Listor mutanteek lurra menderatuko dutela, baina azpian dagoena benetan da, igual harreman zuke, harreman afektiboak aipatu dituzu, harreman baten akabera da benetan iragartzen ari direna. Eta, ipuinak badu alako ukitu ez zientzia fikziokoa, nahiko realista baita, baina bai protagonistak bere fantasia hori osatzen du, eraikitzen du zientzia fikzioaren arauak edo errespetatuz. Beraz, Listor mutanteak izenburu horren azpian, harreman baten amaieraren historia baldin badago, bintzat, nolabait ere lasaituko gara, bestela irudikatzen ari ginen Listor mutante hori, 2 urteren buruan hemen gu planeta honetatik bidaltzen. Santi, aipatu dugu aurrez 2 saiakera argitaratuak dituzula, baita hainbat iritzi artikulu ere. Ipuin liburu batekin zatoz oraingoan, zer da bilakaera baten seinalea? Bai, nik, egia da, duela, aipatu duzu 13 urte, gezurra iduridu, baina bai, ala da, duela 13 urte, 2 liburu publikatu nituela, 2 saiakerak, lehenago tesia eginen nuen, erdaraz, eta arrezkeroztik horri ibili naiz, edabide batzuetan, iritzia ematen. Baina aspalditik buruan, nituen narrazioak dira batzuk, hemen dauden batzuk, eta bai, nik uste dut, edo nik nahiko nuke hau lehenbiziko ipuin liburu izatea, ez liburu bakarra edo ez azkena, ez. Eta bai, segituko hau segurezki, eskatzen baldin badiate iritzia ematen, han eta hemen,
baina bai segitu nahiko nuke pixka bat fikzioaren alorrean. Ikusi behar da, liburu honek zenolako arrakasta duen, edo zenolako arrakasta falta duen, ikusiko dugu hori ere, baina bai segitu nahiko nuke bai. Eroso sentitzen zaren eremua da, ipuingintzarena? Bai, ikusten dut, alde batetik ipuingintza gustoko dut, ipuinak, genero kutuna dut, gainerakoak mespretsatu gabe ere, baina eta gero idazteko ere, niri zimodua kontuan hartu, nolakoa den kontuan hartuta, netako errazagoa da ipuin bat idaztea, novela bat idaztea baino adibidez, edo poesia idaztea baino ez. Poema pare bat idatzi nuen, hola pixka saiatzeagatik, lagun batzu erakutsi eta jasun dituen iritziak ez ziren oso positiboak. Eta gero, behin elkarrizketa batean Eider Rodríguezek, errantzuen, ipuinek duten gauza bana da, hanka sartzen baldin mozu ez dela euskartatzen ez, ipuin testu motzak izaten dira normalean, imaginazazu ez, 1000 orrialdeko novela bat idatzi eta bukatu da, ez zaigu gustatzen gaizki haitu nahi zarain hartzea, ez, hori desastela izateke, ipuin batekin ez da hori gertatzen. Nahiz eta gero ipuinek bere, bertzelako zailtasunak dituzten, ez. Nik uste dut, akaso novela batean kakotxen artean, ez, lasto gehiago sartzen aldela, edo pixka bat, paragrafo hau ez da inborobila, eta ipuinetan berriz testuan motzak direlako, pixkat gehiago neurtu behar da, zer idatzi, zer jarri, zer kendu, eta horrek igual zehaztasun gehiago edo finezia gehiago eskatzen du batzuetan. Baina bai, ipuingintzan eroso sentitzen daiz, bai. Ederki. Listor mutanteak aipatu dugu, realitatean kokatzen diren 10 narrazio dira, baina protagonistak sarritan alegitzen dira errealitate horretatik alde egiten, esanti? Fikzio dela aipatu dugu, baina ez dakit hor badago, gaur egungo errealitatearekin nolabaiteko alderaketa edo paralelismo bat? Bai, gure ikusi dut pixka bat hausnarrean nahitu naiz, eta ohartu naiz, hori, ipuin gehienak realitatean edo realitatea ditzen dugun horretan kokatzen direla, baina hori protagonistak saiatzen dira ihes egiten, lortu gabe normalean, hori ere hala da, saiatzen dira irudimenaren bidez, fikzioaren bidez, behar bada hori gure gizartean dagoen joera bat da, ez? Horre 1000 modu ditugu, pixka bat, realitatetik ihes egiteko. Eta aldi berean ikusi dugu hartu naiz, orai idatziala nintzen hartu, baina orai hartu naiz, nire personaiak maiz nahiko pasiboak izaten direla. Realitatea ikusten dute, baina ez dute parte hartzen, edo ez dute erabakirik hartzen, adibidez ipuin batean protagonistak erabaki du, kakotxen artean erabaki du, erabakirik ez hartzea. Eta orduan bere bizimodua da beti rutina finkoaren araberako, ez? Beti gauza berberak egiten ditu, beti liburu berberak irakurtzen ditu, urtean antolatuak ditu zein irakurri, zein pelikula ikusi, eta beti etengabe errepikatzen du hori, ez? Erabakirik ez hartzeko. Eta batzuetan, hartzen dituzten erabakiak, edo okerreko erabakiak dira, edo erabaki ezinezkoak, ez? Hain zuzen ere, adibidez, Listor mutanteak izeneko ipuinean, protagonista momentu batean erabaki du maite mintzea, hori ez dakit erabakitzen alden, baina hala erabaki du, ez? Eta, 10 minutuz bada ere, baina hala erabaki du. Hor, aipatu duzu errealitatetik ihes egitea, pertsonaiak pasiboak direla, hor akaso gaur egungo gizarten ere aipatzen da, ezta? Jendeak gero eta gutxiago bustitzen dela erabakiak hartzeko, edo nolako erabakiak diren kasuan, hori ere hor badago islatuta, nolabait ere? Bai, hor, hori bada, edo batzuetan, personaiak ez dira gauza sentitzen realitateari buru egiteko, ez, aurre egiteko. Hor bada ipuin bat gauzarik errazena behar luke izenekoa, eta hor berriz ere bikote baten kontua da, eta senarrak gauza bat erran beharko lioke emazteari, baina ez da usartzen hainbat arrazoirengatik, hainbat konturengatik, eta hori da, ez, gauza errazena behar luke oatzean elkarrekin gaudelaik oatzean mintzatzeak gauza errazena behar luke, baina senarrala ere ez da usartzen, ez? Eta pixkat horren inguruan dago eraikia ipuina. Listor mutanteak izenekoan ere gauza bera, ez? Hor protagonista gauza batzuk aitortu beharko lituzke, aitortu beharko lizkioken bere buruari hasteko, eta gero ingurukoei, baina ez da usartzen. Eta behar bada gure gizartean batzuetan hori gertatzen da, eta ez da enuk erranen batzuetan ere personaien kasuan igual erran daiteke koldarkeria dela, baina ez nahi eta ez. Beste gabe
errealitatea haundiegia dela pensatzen dugu, edo sentitzen dugu, eta hori, lehen aipatu dut, ez? Ipuin batean norbaitek erabaki duela erabakirik esartzea, eta behar bada horregatik izan da, ikusi du erabakiak hartu zartarako, ezin baitut deus ere aldatu, ezin baitut eraginik, benetako eraginik izan, bueno, nahiago dute erabakirik ezartu eta listo. Sarreran aipatu dugu, kontakizunan nolabait ere bi bloketan banatzen direla, alde batetik literatura eta bestetik harreman afektiboak. Ez dakit hori hasieratik garbi zenuen bloke horien banaketa, autoz egindako erabaki bat, autu bat izan den, edota gero bildu dituzun ipuinak ikusiala, bi bloke horietan sailkatu dituzun. Bigarrena da gehiago lehenbiziko, baina hasieran literaturari buruzkoak idatzi nituen, eta gero poliki bertze eremu horretara, harreman afektiboen eremu horretara lerratu nintzen, baina egia da, badirela gai batzuk bietan agertzen direnak, ez? Frustrazioa adibidez, damua, hartutako erabakiak edo hartu gabeak, eta gero literaturaren ingurukoetan aprobetxatu nuen, edo nik uste dut berriz ere, ez da egite realistak diren, baina hor badira egoera batzuk edo pixkat realismo horretatik kanpo gelditzen direnak, ez? Hor pixkat paradojara edo jo dut batzuetan, adibidez, ez da egite, ipuin batean, Jainko astronautak izeneko, Neguko bidaia izeneko ipuinean, personaia bat saiatzen da behin da berriz novelak idazten, baina nahi gabeko plagioak ateratzen zaizkio. Novela bat idatzi eta argitaratu baino lehen bertze batek bere novela hori publikatu duela ikusi du, eta hori no da posible. Horren nahi gabe plagioak egiten ditu. Saiatzen da idazle izaten baina ez du lortzen. Eta ipuin horretan bertzen norbait ezagutu du, persona bat euskaraz gaizki moldatzen dena, literatura interesatzen ez zaiona, eta halako batean, bere denbora librean hasi da idazteagatik eta segulako poema idatzi du, ez? Eta pixka bat kontraste hori, bat saiatzen da segulako einalak egiten ditu idazle izateko eta ez du lortzen, gabeko plagioak egiten ditu. Eta bertzeak inolako interesik izan gabe, inolako einalik egin gabe, segulako maizulana idazten du, ez? Pixka bat, berriz ere, saiatzen gara gozak egiten, baina errealitatea gure eskuetatik kanpo dago, eta ezin dugu batzuk idazle onak direlako, eta bertze batzuk txarrak direlako, nahiz eta sekulako esfortzu edo sekulako inalak egin. Aipatu duzu, hasieran zure alor berri ipuingintzarena aipatu dugunean, gustoko duzun genero bat dela, ipuin liburu batean, noski, ipuin ezberdinak biltzen dira, historio horiek sortzerakoan edo narrazio horiek sortzerakoan lehen sugar edo harimutur hori lortzea arraza egiten zaizu? Bueno, nik bi gauza behar izaten ditut. Alde batetik, ideia lausoa zer kontatu nahi dudan, hau kontatu nahiko nuke, ze sentimendu, ze transmititu nahiko nuken, eta ero niretako arrunt importantea da lehen esaldia. Lehen esaldia aurkitu hartio, ezin dut, lehen esalditik abiatuta badakit, ikusten duz, ze tonu eman nahi diodan ipuinari, ze nola lehen persona, hirugarren persona, orainaldia, lehen aldia, nola egin nahi dudan, ez? Baina lehen esaldi horretatik abiatuta gauzak errazago egiten zaizki. Eta hori izaten da, eta gero maiz, bada idazle katalan bat, Sergi Pàmies izenekoa, eta hark erratzen zuen hiru hornitzaile edo hiru iturri nagusi izaten dituela ipuinak idazteko. Iragana, edo memoria, errealitatea eta irudimena. Eta orduan nik hemen, niretako nahiko esanguratsua da, eta gustatzen zaite definizio hori edo zera hori. Eta nik hemen memoria gutxi erabili dut, ez ditut ipuinak idatzi iraganeri begira edo nire oroimenetatik edo tiraka. Baina bai errealitatea eta irudimenen arteko joku horretan sartu naiz. Maiz, abia puntuan niri gertatuko gauzak daude, eta gero hori hartu eta fikzio bihurtzen dut. Ez da, liburua ez da autobiografikoa, ez da biografia, ez da autofikzioa ere, ez da pentsatu behar ni hor nahuela, baina aldiberean hor nago, ez. Irakurleak ez luke pentsatu behar, hori hausanti da, ez. Baina egia da, maiz abia puntuan eri. Izan ere, atzo, kontatu nuen anekdota bat, eta semeari listor mutanteak ipuinera kutsi nion, hasiera,
eta errantzidan irakurri lehenbiziko lerroak, eta artean, hau zen Heidelbergen gertatu, hau Freiburgen gertatu zen errantzidan. Beraz, hasieran dagoen, zera hori ikusi zuen, ezagutu zuen, eta baina gero, gertatzen dena, klaro, fikzioa da. Eta sortzen ari zarenean, ipuñoiek sortzen ari zarenean, konstienteki ari zara pentsatzen historia hauek elkarrekin joango dira liburu batean, edo sortzen doaz, eta gero ematen diezu nolabaiteko kohesio hori, edo? Hauek ez zenuen pentsatu, guztiak liburu batean sartuko ditut, eta baina nik uste dut, eta lagun pare batek alarran dit, hemen nire, nuke erran obsesio nahiko hitz potoloa da, baina baina nire gaiak etengabe ateratzen ditudan kontu batzuk, gai batzuk hemen daudela, eta referentzia batzuk ere bai, hor daude komikiak, hor daude pelikula batzuk, erabakiak, adibidez, nire irakaslea naiz, euskal irakaslea, eta urtero ibiltzen naiz nire ikasleek torturatzen ditu nire ikasleak erabakien kontuarekin, erabakiak hartzea ongi dago, gaizki dago, hori, beti buruan ibiltzen dudan zera kontu bat da, eta liburuan dago. Nik uste dut, halako batasun bat dutela ipuin hauek, baina nahiko hausaz sortu den kontu bat da, ez dut nahi eta egin. Hala atera da, hala atera delako, baina bidatziala enuen hori buruan, enuen pentsatu, gai hauek landu nahi ditut. Gai hauek landu ditut, berez nahiko era naturalean neri ateratzen zaizkidan gaiak direlako. Eta 10 historia hoidek, 10 ipuñoiek aukeratzea, edo 10 ipuñoietara mugatzea kaso ere, erraza izan da? Hautaketa hori erraza izan da? Bai, hortako lagunen laguntza izan dut. Ez dira, gehiago baziren, uste dira 15-16 olako zerbait, argitaletxera bidali baino lehen dian batzuk bazteratu nituen, lagun batek aholkatuta, eta nik uste aholku hona izan zela. Baztertu nituen gehienak motz-motzak ziren, bazen berte ipuin luze bat hori ere bidean gelditu dena, eta argitaletxera berez 11 bidali nituen. Eta bat erabaki genuen kentzea, mailarik etzuelako, eta, uste dute hori editoreak gomendatu zidan, eta, aldoz nago nik uste gomendio nahi izan zela. Eta gainera, hori, niri, badute zera, hemen liburuan ez da gertzen, baina zenbakiekin badu zera bat, niri zenbaki bakoitiak ez zaizki gustatzen, beraz 11 gaizke, 10 ongi. Gainera, 10 oso zenbaki kanonikoa da, zerrendak beti 10 pelikula oberenak, 10 liburu oberenak, 10 hemen 10 ipuina berenak, baina, horrela llegatu ginen kopuru horretara, eta nik uste dut erabaki egokiak izan direnak hor bidean hartu ditu danak, edo hartzen lagundu diatenak, edo, erabaki. Ederki. Eta sarreran esan diguzunaren gandik, Santi Leoneren ipuin iturriak behintzat, ez dago agortuta, eta bideo honetatik jarraitzeko intentzioarekin bazabiltza. Bai, zan ere hola ideia batzuk apuntatuak ditut hola kuadro batean. Horai, neurri handi batean udari begira nago, ze horai, erran bezala irakaslea naiz, horai azterketa gara etorriko da, sekulako gana basa. Baina, irakasle izatearen alde hona da, uda luzea izaten dugula, eta espero dute aprobesatzea, berriz ere zerbait idazten hasteko serio jartzeko. Baina ez, ideiak oraindik ditut, ez da agortu nire iturria ez. Oso ondo, Santi Leone, eskerrik asko, Listor mutanteaken inguruan hitz egitera bigarren kafera horbiltzeagatik, eta aurrerantzean ere, etorriko direnen inguruan hitz egiteko aukera izango dugu. Eskerrik asko. Esker mila zuei. Izan ondo, aio. Aio. Errepidetan nabigatzeaz ero dabiltza Karminen urratsak errepidetan. Eta guk arratsaldeko 6etarako bidean oraindik badugu tartea Karminen urratsak hau gozatzeko. Loreleiren kantuak maiz entzuten dituzte bigarren kafean. Ez da inbeste, urte terdi 2 urte julen itzulera biratsua osatu zutela. Baina bira laburra eta uste dut bertan joan etorriko bideia izan zela itzulera hori. Bertan geratu zela. 10. urte horrena zen euren geldiunetik edo 20. hasieratik. Galdera zaila, 20 esango nuke. 20. hasi zirenetik, izango da.
dit musu eman edekioren bestaldean ez baketan ez bere beltzek iratzen dute nire berber esperantza anorantza. Mila 1987an publikatu zuten Bada hiri gorri bat eta horren atzetik 89an tatuatu zenidan zerua handik Karminen urratsa kantu hau, baina izue, ilargiaren etorbidea aurten publikatuta, akaso galetu beharko diogu honen batean ea zein den asmoa eta zertan dabiltzan Loreleitarrak, hain Loreleien zale garen ontatik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I got my finger on the trigger. Loreleiren zale bagara eta Bruce Springsteenen zale ere bagara. Devils and Dust diskoa kaleratu zuen dagoeneko urte batzuk igaro direla, zuzen ere 2000 eta 5. urtean, eta tira kritikaren onespena izan ez zuen diskoa bada ere, badira kantu honak eta bada zer zokutua Springsteenetik diskontan, eta guke diskoari zen ematen dion kantua Devils and Dust aukeratu dugu, gaurko saioa agurtzeko, ordu ere badugu. Garaia. Julen Goikotxea hori gozo, plazer bat, eta datorren aste artera arte. Hori dan, noizan. Goi hori zizarandia? Bihar arte. Bihar osteguna. Bai. Ez. Ui. Asteazkena da. Iazte azkarregi. Irentsi nahi dugu. Bihar asteazkena hementsi izango gara, Peru Galbet izango dugu zuzenean, Iñaki Lasa eturak ekarriko dizkigu, doinuetatik haratago kontatu beharrekoak, eta zuekin plazer baduzu hementsi izango gara arratsaldeko 4etan Naiz Irratian, bigarren kafean izan ondo, eta nahi baduzue, jarraitu hemen Naiz Irratiaren sintonian, aria tartean informazio guzti horretxe. A field of blood and stone, well, the blood began to dry, the smell began to rise. Well, I dreamed of you last night, Bob, in a field of mud and bone. Your blood began to dry, the smell began to rise. God on our side, we're just trying to survive. What if what you do to survive kills the things you love? Fear's a powerful thing, it'll turn your heart black, you can trust. It'll take a God-filled soul, fill it with devils and dust. Take a God-filled soul, fill it with devils and dust. Woman and every man, they won't take a righteous stand, find the love that God wills, the faith that He commands. I've got my finger on the trigger, tonight faith just ain't enough. When I look inside my heart,
there's just devils and dust. But I got God on my side, and I'm just trying to survive. What if what you do to survive kills the things you love? Fear's a dangerous thing. Will turn your heart black, you can trust. It'll take your God-filled soul, fill it with devils and dust. It'll take your God-filled soul, fill it with devils and dust. Keep calm and bigarren kafea.